Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Kaixo eta ongietorriak Marruma kulturalen aurkezpen berri batetara. Nik uste dut hemen bildu garain guztiak ezagutzen dezuela gaurko gonbidatua soberan. Sabino Kuadra Lasarte dugu, eta bere, 1998ko San Fermin famatu edo historien inguruko bigarren liburua aurkeztera dator, baina egia da, han tematikagatik eta bi liburuetaz arituko gara lagai. Eta, Jorge Sabino, dugu? Biografia txiki bat egikoet, Sabinaren inguruan, 1999 urtean Amurrion jaiotakoa, gaztetatik Nanfarroan finkatua, eta abokatu, sindikalista, politikari, idazle bai, liburu batzuk intelektuelako. Eta, amaiurrengatik diputatu izatera iritsi zen Espainiako Kongresuan, eta momentu estelar pare bat kontatzeko, esan dezakegu adibidez, 1978ko konstituzioa denen aurrean hautsitegoen momentu hori, edo, abdikatu berri zuen errege eta berria etortzea zegoen momentu horretan ningún rey, ni el otro, lo que no queremos es ningún rey. Hori pixkat estelar bezala, momentu estelarrak edo. Nahi duena, YouTubeen bilatu ditzazkiak, eta, besterik gabe, hasiko gara, ongetorri Sabino, zemoz? Ongi, esan izan moduan, konten. Aztu zait esan dira, sozialki ere bai, Komite Internazionalistan egon da zarela, San Fermin 78 gogoan ere bai, eta Argentinako kereia babeserako estatu koordinadorean zaudela ere bai, gaur egun, oraindik nahi dut lanbidez mobilatuta zauden. Hori da pixkat biografia bat, eta hori pixkat romper el hielo esaten dara, galdetu nahi gizuke, zu horrela identifikatzen zera, zu horrela orkestea zera, edo nola orkestuko zenuko zaren liburu? Zein samarra egiten zeite, horiek kontazioa zen hori hitzetan eta Euskal Herrian jaioa, Euskalduna, ezkerrekoa, iraultza eta inkluso, zango nuke, saltxa askota dibidia, perigia grupoa, eta hori da guztokoen daukadan kontuan. Ez espezialista bat gai batean, eta gai horren ikuduan egin gauza guzia, eta 6-7 saltzakan sartu egotea eta jende ezberdinean ezagutzeko, maila ezberdinetakoa, leku ezberdinetakoa, eta horrekin konten. Berdin, tokatzen bat zaizu, maila joatea, ongi abertzea egiten dugu, ezta? Eta tokatzen bat zaizu honera etortzea, oso berria ezagutzagatik, aurkezu berri bat izanagatik, eta konten. Bentsatu nahi dut aldera leku erosoago. Hau, Kongresua baino. segun, jo que sé. Seguro, zuk adibidez hainbatu dituzun bi momentu horiek, ez dakiteko, gloriosoak ez ziren izan, baina ongi egin genuen eta ongi basatu. Ez dela, nahi zaten pixkat... Ez ziren nire kontuak, taldearen nahi baizik, petxatuta, eztabaidatuta eta diseinatuta aldez aurretik eta. Esan duan bezala, bi liburu bat dituzu San Fermines eta gogoan harira edo 1978 hartako San Ferminen inguruan. Lehenengoa, krimen de estado izena duna, nahiz eta hitz handiagoz ikusten da hain famatu egin den Nos importe matar esaldiarekin. Eta esan daiteke pixka liburu honetan kontatzen dela San Fermin horietan gertatutakoa. Egia da, kauza pila bat kontatzen dituzula, ze Euskal Herria bizi geranak eta
gainetik dakigu zer pasatzen, baina sakonduta ezagutzen dira gauza pila bat, eta ni eskertzen dizuena, pertsonalki. Eta bigarren liburua aldiz, da pixkat Los Victimarios. Ja, sartzen zera gehiago hori dena egi bihurtu zuten edo kulpableak edo hori dena sarraski hori egian arazi zituzten pertsonaia famatuenetan sartzen zera. Hontan sartu horretik, errepasatu beharko genuke, zer gozatzen, San Ferminetan, ze pixkat dena dakigu pixkat Plaza de Toros, dakigu Germán, eta gutxi behiago. Eta orduan pixkat zein daki, agian jende gazteak ikusten du podcast hau, eta sartu beharko genuke pixkat San Fermin horietan. Kontekstu. Nola iritsi zen 78ko San Fermin horiek, zer pasazien aurreko urteetan, San Fermin horietan sartu hori. Vale, kontestua zen, azkenean, transizioa. Gutxi gora bera, 1980tik hasita, gobernu sozialista sartu arte, gutxi gora bera, urte horietan eta urteetan mugitzen ziren eta genuen egoera politikoa, hori da transizioa, eta horretan bukatu behar da, derrigorrez, sarriretan bo. Urte horietan, orduan, horrean genuen azte, izan ziren, bi jarrera politiko nagusi. Bata, erregimen berak bultzatzen zuena, erregimenaren erreforma bultzatzen zen, garai hartan, estatu aparatuetatik egina, eta bestea zen, oposizio demokratikoak planteatzen zuen. Oposizio demokratiko horretan sartzen ditunik alderdi demokratak, nazionalistak, ezkerrekoak, ezkerra loturrekoak, eta hori zen haustura demokratiko. Eta urte horietan, indar korrelazioa aldatzen joan zen, poliki, eta oposizioak mantentzen zuen jarrera erreformaren bidezik sartzeko, bi gauza erabili izan ziren. Bata errepresio bortitza, aurreko urteetan ezagutu ezen violentzia, eta beste aldetik azalradia, etu gozala. Zenoria zen, Europa mailan zeuden libertade demokratiko formalak onartzea, ematea, eskaintzea oposizioari, eta horren ordez, zuek erantzi behar dituzun frankismoan zeuden oinarri importantera. Zeintzu ziren oinarri importante horiek, monarkia, lehenbizikoa, indarra errepresiboa, bigarrena, armada, barne, frankismoarekin batera aberaztu ziren bankuak, empresariak eta bar, askatasun sindikalik ez, eta errezasuna handiz eta korrupzioa horrekin batera, eta hola, berdin zen, estatuto aparatukoa, mugimendukoa, hori irentzi behar duzuzuk, frankismoan zuden indar eta instituzio guzti horiek pasatuko ditugu erregimen berrian, ikutu gabe, murriztu gabe, eta horiek zuek onartu egin behar duzu. Hori izan zen, urte horietan eszenarioa. Eta hasieran oposizioa hasi zen plataforma batzuk sortarazten, eskakizuna ziren, amnistia, autodeterminazioa, baita ere, indar errepresiboetan, disoluzio planteatzen zuten batzuk, beste batzuk erreforma eta hola, Elizarekin erregimen eta Elizarekiko harremanak horiek haustea eta holako gauzak, ezta? Eta urte horietan, poliki, errepresioaren esker,
neurri batzuen artean, errepresiaren esker, oposizioa, Haustura Demokratikoa poliki bastar batean utzi izan zen, eta aurrera atera zena izan zen frankismoaren erreforma, erregionalaren erreforma. Azken finean, polizia berdina zen. Polizia berdina, gero zerretazako, Martin Vidalen papera hortarako, transizio horretan aparatu errepresio osoa pasatzeko, erregionen frankista iztenez, uniformea baita ere, kentzen dugu Tribunal Republikoan, jarriko Audientzia Nazionala, eta hori, esparru guztietan gertatu zuen hori, ezta? Eta, poliki, plataforma guzti hori desagertzen joan ziren, eta, kezka bakarra, alderdi guzti horietan, izan zen, hauteskunde begira, el mejor puesto de salida hartzea. Gero, parlamentuan, esarieku pilo bat izateko. Eta Haustura Demokratikoa beran izena ahaztuta, bastartuta, izpituta, eta, erregimen berri bat sortuko dugun. Eta frankismoa geratu zen ahaztuta, eta demokrazian gaude. Demokrazian genuanean, Iruñan egon zen biroikasten, etzaki bat botatzen, eta komentatzen genuen, irailaren 27an, akusilamenduak genituen, etiketa. Eta, horiek batzuk esaten dute, horiek frankismoaren azken hildakoak izan zirela. Azken hildakoak, baina, bosila bete pasata, 7 Gasteizen. Beste gehiago, Montejurran, urte berean, 1975ean. 7 gehiago, Euskal Herrian, bigarren amnistiaren aldeko astea. 7. Orduan, lehen, 5, asko izan ziren, hortik aurrean demokrazian sartuta. Zaztika jaten ziren hilakoa. Madrilgo aste biltzean, berdin zazpi egin da. Eta goti horietan, lehen esan dudan, biolentziaren erabilpena oso eguneroko kontua izan zen. Eta hori, ze justifikazio ez, baina ze erantzun edo nola esplikatu dezakezu, egon zitekeela ilakaera bat bilatzen zuten instituzioen aldetik, erantzuna erabateko zarraskiak egitea eta... Azken finean violentzia erabiltzea, bi efektu ezberdinek sor daitezke garratik, ez da? Bata beldurra, edo bestela aurre egitea, horren aurrean, kalera atera, manifestazioak egin, grebak egin, baina beste batzuk horrelako sarraskiak ikusita esatu dute. Eta azen horian, hor mahai gainean gutzita ikusi ondoren esatu dute, agian igual ez du bereziko. Hainbeste eskakizun gogor batzuk jartzea mahai gainean, eta hartuko dugu hau, eta poliki lortuko dugu momentuz atzean geratu diren eskakizuna. Hori da gotu azkenean, eta nik uste dute urte horietan hori izan zela gertatu zena. Poliki, plataformak desagertu joan ziren, eskakizun agurtzaileak desagertzen joan ziren, eta modernitate politikoa sartu zen, modernoak izan beharko zen, Europan bezala, sindikalgintzan berdin, ez Gasteizen erabili ziren antolakuntza moduak, eta errebindikazioak, eta sindikalgintza asamblearioa, eta sindikalismo modernoa, sindikatuen bidez egina, eta asambleak eta
bigarren edo hirugarren postu batera geratu ziren, ezta? Eta hori izan zen poliki ikusi genuen. Eta indar apurtzailea gero eta txikiagoa eta gero eta marginalatuagoak izan ziren, Euskal Herrian mantendu egin ziren desente, indar apurtzailean. Eta hola, estatu mailan, iaia dena desagertuta. Eta hor egon ziren Gasteizeko sarraskia, Ondajurra, data batzuk, 74, uste? 76an, eta 78an zen. Azkenean, nola iristen gara San Fermin horietara, 78ko San Fermin horretara? Arnasten zen alako tensio bat, edo, jaia datoz eta askotan egiten duguna desektibatu eta denak guaz jaira lasai. Nafarrokoa Euskal Herriko egoera berezia zen estatu mailan. Baina Euskal Herrian Nafarrokoa ere berezia. Nafarroa frankismoak esaten zuen provincia leal izan zela, frankismoa ezea. Gerra 36ko gerran, erreketekea eta falangistak atera ziren eta militarrak baita ere, leheneko momentutik, propiaren alde eta hola, ez gara sartuko horre zirazmiratzen nola lortu zen hori, baina bueno. Eta horregatik, provintzia leal bat izan zen, baina, hirurogeiko hamarkadan, hortik hasita, poliki-poliki, langile mugimendu fuerte bat sortu zen. Oso gogorra. Eta hasi zen zabaltzen, leku guztietan, zonalde guztietan, jende antolatzen, eta horrekin batera, gazteak, zaki zen zenbat esparrutan, berdin, mugimendu feminista, hasi zen ere, 70ko hamarkadan agertzen, eta bizkapizun, apurtzaileak planteatzen, erregimenaren kontra, eta hola, eta provintzia leal bat izatetik, provintzia errebelde bat izatera pasatu zen, Nafarroa. Baita sozialki eta baita politikoki. Planteatzen zena zen, lau herrialdetako autonomi estatuto bat lortzea. Mila bederatziehun eta hirurogeita hamazortziko berriegunean, adibidez, 15.000 pertsona, Iruñan, aldarrikatzen, hori bi konsigna horiek, autodeterminazioa eta estatuto bakar bat lau probintzietan. Eta berdin, beste herrialdeko hiriburutan. Bilbon 100.000 lagun kalean, Donostian 35, Iruñan 35, markatu eta Gasteizen 15. Eta orduan ikusten zen, egoeran delikatua zela, regimenako. Ziren azken finean, oso pisu handikoa zen Franco utzitako mezua. España, una ignorante y libre y que siento que todo menos rodea de España. Oso fingatuta. Alde batetik, mugimendu sozial potentea, batez ere nagili mugimendua, hanik Iruña. Horren inguruan eta horrekin batera, beste mugimendu sozial desente asko. Gazteak, emakumeak, auzotakoak eta bar. Eta gero beste aldetik, iparrorratza jotzen zuen bide hortan azta. Lau herrialdeak elkarrekin eta autodeterminazioa guretza. Subirautza. Hori da nahi duguna. Eta begira, Sanferminetakoa. Abar egunean, martxoan sortatzen da. Martxoan. Hori aldarrikatzen. Konstituzioa onartzen da, abenduan. 9 hilabete pasata. Berdian, Sanfermina. Justu. Eta autodeterminazioa eta estatuto amankomun bat aldarrikatzen zuten alderdi asko, abenduan kontrakoa defendatzen zuten. Monarkia, batasun
Espainia zela banaezina eta zatiezina, eta zuriranutasuna bakar bat. Lehen esan dezuna zenarioa. Bai. Zenarioa erabat identzita, eta erdian bokatzen da, kasualitatez, sanzonietakoa. Eta, nik uste dut, eta gure taldean hor defendatzen dugun tesia da, nahita egina izan zela, eta, Nafar herritari esateko, haizu, kontuz, eta regili, mantentzen baduzu zuke, orain arte, planteatu duzuen haustura demokratika hori, batasun hori, autodeterminazio hori, Sanferminetan gertatu dena, agian, igual, errepikatuko da. Eta berdin gertatu zen horre Gasteizen sortu zen, mugimendu, landilu mugimendu potente bat, asambleari bat, asambleak aukeratzen zuten komisio representatiboa, koordinatzen ziren, plataforma bakar bat zegoen fabrika guzion artean egina, planteamenduak ez ziren grebak eta mobilizazioak denon arteak eztabaidatuak eta adostuta, eta, klaro, sindikalismo hori zen Martin Villa zegoen orduan harreman sindikalen ministroa, eta Martin Villa nahi zuena zen sindikatu vertikaletik gauza guztiak diratu. Orduan, kontra egiten zuen Gasteizko langileek eta Martin Villa planteatzen zuena, eta nahi zuena. Eta horregatik gertatu zena. Urteak pasata Gasteizko adibidearekin. Elkarrizketa bat egin zioten Martin Villari, Prego. Victoria Prego, bai. Victoria Prego. Elkarrizketa bat egin zion, eta galdetu zion horren Iruñan Gasteizen gertatutakoaz. Eta berak esan zuen, bai, tamalgarria izan zen, oso penosoa, oso tragikoa, baina Gasteizen gertatu zena bazuen alde positibo bat. Eta alde positibo hori zen Gasteizko langileriak ikus zezan zer gertan zitekeen mantentzen bazuten planteamendu sindikalgintza mota hori. Demokratikoa. Espreski izaten Gasteizko langilei, gertatu zena, deliora, tragiko, baina kontuz. Segitzen baduzue bide berberatik, agian ikusiko duzue beste bat, antzeko zerbait. Eta berdin, Sanferminetan, Iruñan eta Gasteizen. Zuke, bide horretik segitzen baduzue, golpeak. Bi lekutan, polizia tiroka. Tiroka, pistolaz eta sufritzioz, rafaga. Eta Iruñan inkluso zendu erabizuten. Ejertzituak erabiltzen zutena. Hori informatuta zen. Gainean, ikusi daiteke maiatza batean egon zen manifestaldia antecedente bat bezala, aurrekaio bat bezala kontuz horrekin ezkunamentikan eta orduan Sanferminetan lertu zala, da? Bai, begira, urte horietan, personai importantenak liburuan agertzen direnak, ere biografiekin, horietako bat izan zen Fernando Ávila. Fernando Ávila izan polizia komandantea. Hori militarra, legionia. Gero sartuko. Legionia sartu. Saharatu, Bai. Komentatzeko maiatzaren lehenean gertatu zen. Tipo hori egon zen Afrikan, Saharan, 1975 tarte. Urte horretan, armada espainola, zen horrika, eta putzipen Sahara Maroko izan. Hortik jatzen, legioarekin batera, Saharan egon da,
armada espainolak erabilitako violentzia oso fuerte izan zen, ziren, ja, Sahararen independentziaren aldeko jendea edotan kopuru handiagoa zen. Eta, bueno, ateratzen zen kalera eta polisario ere, ja, armatuan, gerra egoera batean azken urteotan. Eta gerra horretan armada espainola erail zuten jende desente, desagertu egin zuten jende desente, eta saldo horretan, bizi izan zuen Fernando Ávila, komandantia. Fuerteventurara joan zen, egidarekin, eta kasualitatez, 1978, San Ferminetakoen urtean, agertu zen, bolondrez eskatu zuen, naita eskatu zuen Iruñera etortzea. Eta espreski esan zuen, joango zela Iruñera, Iruña iria errebeldea zelako, eta Iruña hiri hori zigortzera etorri zela. Espreski, esan. Arrazoia, aurreko urtean eta Iruñan egotzen komandantea izuela. Eta ikaskideak izan ziren biak Zarauzako Akademia Militaren. Baina espreski izan, eta animatu zen martxoan. Martxoan animatu zen, eta maiatzaren lehenean, lehenbiziko aldiz manifestazioak, egun hortakoak, legalizatuak izan ziren estatu leku guztietan. Eta leku guztietan egin ziren manifestazio horiek, bueno, jendea konte, lehenbiziko aldiz, que podemos netar lo que nos da la gana, eta milaka jendea kalea. Izidurik ez, enfrentamenturik ez, poliziaren violentziarik ez, salbuespen Iruñan, 15.000 langile, sindikatu guztiak antolakutako manifestazio bakar batean, eta bukatzerakoan, aitxaki bat asmatu zuten, eta pelotazoka eta gaza, kea eta denetarik egin zuten, kriston, sarraspea egin zuten Gaztelu plazari. Iruña zigortzera etorri zen, eta hilabete terdi pasata hori atolatu zen. Bera, gobernu zibilean, bere bulegoan, bertan zegoen polizia emisora, eta berak ematen zuen aginduak. Sarraskia egiteko. Egin zuten sarraskia egiteko. Eta agindu horiekin gertatu zena. Germán Rodríguez eraitzutela. Rafagaka. Eta pistolaz baita ere tiroka. Hori izan zen pertsonaia eta egun horietan olako pertsona bat egon zen polizia buru. Iruña. Militar bat polizilarena. Legiaria eta Saharan emilia. Aripa. Eta liburuan irakurri daiteke sartzerakoan nola zauden polizia batzuk ate bakoitzean eta azkenean zezen plazara egun hortan iritsi zirenak ez zuten alako tensioa somatzen hemen gauzak ez doa... San Ferminak hasi baino lehen, komunikabideetan olako mezu bat zabaldute. Esto San Fermin, es que no sé qué, hay un clima... San Ferminak hasi ziren, arazorik gabe, 6an, txupinazoa, jende batzu, lagun batzuk hor, sartu ziren udaletxean, Osebreban, amnistia aldarrikatzen. Txupinazoa bat zen, arazorik gabe, pobre de min, bestea regabeau, egin zen, arazorik gabe, 7an Berdina, ematen zuen ja bideratuta zegoela, dena, San Ferminak ongi zegoela. Eta 8an gertatu zen hori. 8an sarraskia.
lehenengo momentutik, sortzean, alde zaharren, eta ingurukoa poliziaz beterik. Zezen plazaren inguruan zeuden poliziko burua, hirukoizten ziren, polizi kopurua. Normalean zezen plazan, 50 polizi egiten zuten, poliziek egiten zuten lana, horre sarreretan, espada, hola. Egun horretan, kamionetaz beteri zegoena, atziko partea. Eta alkateak, iruñeko alkateak, esan zuen, udaletxeen parean, beste puntan, aldezarreko beste puntan, Santo Domingo, aldapa, poliziaz beterik egin zegoen. Zezenketa hasi baino lehen, zenbat lekutan poliziaz beterik. Antidisturbios konpainia bat etorria zen, Logroñotik. Antidisturbios kakotxartean. Kakotxartean. Zapigorean. Bai, zapigorean. Bai, eta hori zen, giroa. Zezenketa hasi baino lehen. Kasualitatez baita ere, larun batean egin zutena. Larun batean, denok bat digunez, hori da, jende lehen, Iruñan, leku askotatik, leku guztietatik, Nafarroatik, bizi, baina Euskal Herritik, eta ere, estatu mailatik ere, jende piloa, eta Iruña dago, hola. Zazpian ez zuten holakorik egin, naiz eta peinek ibili ziren, planto bat egiten dugun zezen plazan, kartzelatzen den bi peinak ere, askatasuna eskatzeko. Ez, egun horietan ezen zer gertatu. Eta dena, joan zen, normaltasun osoz joan zen dela. Sortzean egin zuten. Aitzabi bat bilatu zuten. Pankarta. Pankarta bat atera zen ruegora, besate amnistia, besate behizen presos, eta hori, mezu horrekin. Buelta bat egitean zeundela, eta tendido sombrago tendido batetik, batzuk irainka, eta botegi batzuk bota zizkietan. Gazte multzo horri. Gazte batzuk igo ziren, arromalietatik, eta amizkambil bat, peleatxo bat sortu zen, beraien artean. Aitzaki horrekin, poliziak sartu zen plazan, komisario Rubio, otro personaje de aquella movida, Rubio komisarioak, aurrean, aginduak ematen, sartzeko eta kolpatzeko jendeari, zezen plazan zegoen, jendeari, eta aitzakia izan zen, polizia sartu zela plazan, izkambil hori, bai, hoizi, ez esan ditu. Tendido izan hemen, polizia sartu zen hemen, eta batez ere, hostiak esku jandetik bota zituen. Peinatz zeuden lekutara. Hemen ezakigun gauza bat da, nortzu jartzen dian la sombra eta nortzu kanso. Piskat imaginatzen du ezakiago, baina... Bai, eguzkian dagoen jendea bat ez dela peina dira, eta gero, bestean zezenketa ikusi nahi dutena, hori dira... Lugeiago. Bai, eta hori zen, hasiera. Ezagazkiaren hasiera, hori zen. Polizia den momentutik, borrakadaka, eta kolpeka eta serida, pilotak botatzen, gaza, kea eta derekan. Eta baita era benetako tiroak. Tendidetatik, arraietatik hori ikusitan, hasi zen kontua, deno, egin duen bazara bera. Ondoan geunden gauza ikusiak poliziari bota. Hangoa gila, berien dene arrazoak, eta beta ere botilak eta besteak tiroka.
ikusi ziren, nola, tirokatzen zuten polizia lantzuk. Eta hori hasi zen, zezen plazako enfermeria, gertan, asistuak izan ziren 53 lagun. 3 balazen zauritua. 3 horietatik 2 rueba bertan. Eta gero, austurak, kolpeak, asfixia sindromekin, eta holakoa. Eta jendea, bueno, espantuz, akera zenan beldurrez, espantuz, ez que, indeskriptible izan zen bizizian. Hor daude medikoaren testimonioak eta horrela, liburuan bai agertzen dira, leheneko liburuan agertzen dira testimonio ezberdinak, eta berak kontatzen du, salbazkioak izan da, gainean kontatzen ez nola tirokatutako 3 pertsonaiek, 2 egoedan daude, beste bat dago armaietan gora, orduan ez dira izan tiros al aire, zidan a buskar. Eta gero, jendea atera zera orte izezen plazatik, espatuka, eta kanpoan aurkitu zuena, zezen plaza inguratuta, polizia inguratuta zegoen. Eta gero eta gogorragoak enfrentamentuak. Jentea ez zegoen entzerratuta horre izezen plazan, baizik eta kalean, egin behar zen, egin zen barrikada, egin, kotxeak guztatu, poliziaren mugikortasuna oztopatzeko eta hola, eta batalla gune bat bihurtu zen, Alde Zaharra eta Zabalgunea. Claro, batalla gune bihurtu zen, Amue batalla, baina bi aldetan zeuden indarra, bat ez berdina. Batzuk zuten ziren eskua eta harria. Eta besteak zuten zen pilota, pistola, subfusila, eta, claro, indar korrelazioa erabat desorekatuta erabat. Eta horrela gertatu zena. Tiroka ibiltzen zirela, eta Germán Rodríguez, momentu batean, poliziak ejertsi ziren furgonetatik, eta bata pistolaz eta bestela arma larga batez, esaten zen zeme bat izan zela, ikusi zutena ez dela oso fusile, motz bat, ezik eta luzea bat zela, erain zuten bertan. Bitartean, polizia komandantearen bulegotik agituak ematen. Hurrengoan, hori famatu zen, hurrengo egunean, lehatzean, emisora berak mezu bat, mezu argi bat bota zuen, eta mezuak agindu bat zuen. Eta agindua izan zen, indar guziekin egin ezazue tiro. Ez zaizue inporta hiltzea. Hori izan zen, zuzenean, furgoneta guzietan, agertu zen mezua. Eta oso larria, ez bakarrik esanaldiaren esanalditik. Azken zian esate zena zen, nos importa matar, oixe. Benetako mezua zen, nos importe seguir matando, espera, zuten pertsona bati. Eta mezu horrekin, Donostian, Almairuan, beste gazte bat eraizun den polizia. Joseba Landean. Joseba Landean. Elkartasun, manifestazio batean, Iruñari. Eta, gutxi gara bat, hori zen gertatu zena. Eta guzti hori, Martin Millaren esanetan, kongresuan, lagintziaten elkarrizeta bat, Amaikan, eta bederak aldarri bat zuen, esan zuen, espreski, lo nuestros son errores, lo de ellos son crímenes. Guretzak, akatsak, beti akatsak. Kapitaina esan ziola tenenteari ezakizer, hau lertu zuen. Ezakizer, eta azkenean tiroka. Hasi zena, auskalo zer ulertu zuen. Gureak beti akatsak. Beraiena, krimena. Eta bi esaldi horiek
nik uste dut, islatzen dutena oso ongi gertatu zen. Alde batetik, dispara matar, no sin poder matar, eta bestea. Si matamos los nuestros son errores. Horregatik sartzen dezu liburuotan, San Ferminetan, bekidez dugu Germán, eta hildako bat egon zala, baina kasotan esaten dezu bi hiltako egon zirela, Joseba ere, kontekstu horren barruan sartzen dezulako, Iruñan egon gertatua batik, Donostian egon za manifestaldia, Joseba hil zutela, gero errenderiko sarraskia, zer azio dago? Donosti errenderik gertatutakoa eta Iruñakoarekin ez bakarrik hilketak, agendena. Bueno, Joseba Ardiaren kasua argi eta bai, kartasun manifestazio batean aritu zen, egun horretan, amekan, eta, bueno, jendeak kale atera zen, manifestazio batean, Aldabako, bueno, Aldabako kuartilera zijoan jendea, eta Gazatik eta inguruetatik polizia batzuk, kunkun, eta hil zuten. Lehenengo bertsioa, gobernadore zibilioak emana, izan zen manifestariek tirokatu egin zutela kuartela. Bueno, hace falta jeta. Eta gero, bai, epaitegia patzena zoitu eta epaitegiak esan zuen, ez horregurik ez zegoen, zer egon, eta bai, tiroak poliziak egin zituela. Con alevosía, premeditación, ni notoriedad no, porque ya de mañana. Baina, bueno, agravante guztiekin. Eta orduan, harremana, bueno, zuzena, San Ferminetan gertatu zenanekin. Claro, ja, Nafarroan 3 eguneko greba orokorra egin zen. Era batekoa, Nafarro osoa, dena hankaz gora. Euskal Herri mailan, jornada de lucha batera deitu zen. Eta, ja, claro, Josebarena ikusita, Gipuzkoan greba orokorra eta ere, oso fuertea gainera. Eta horre agertu zen, bekero, erreterikoa. Polizi kriminal horiek, sartu zirela, eta un coco, o yo que sé qué, bueno, pelotazoka, tiroka, eskaparateen kontra, etxeen kontra, zirriñak apurtzen, eta eskaparatetik, gauza lapurtzen. Argazkian daude. Polizia berbera izan zen, Gasteizen, Donostian eta Errentian ireki ziren poliziak, bai, antidisturbioan izan ziren, batzuk Logroñokoak eta beste batzuk Miranda de Bromoan. Gehi, bertako polizian, Iruñan adibidez, 8an 1000 polizien ibili ziren, tiroka, guzio, 1000 polizi. 3 konpainia bertakoak, Iruñekoak, beste bat Logroñotik etorria, eta beste 3 gehiago Zaragozatik etorri. Antidisturbioak baita ere. Hori zen, violentziaren maila, ikusi genuna. Ikusi genuna, alde, zita. Gero Iruña hortan, Germán Rodríguezen inguruan egon dira omenaldi ezberdinak, liburuotan daude omenaldi txiki batzuk direla abestiak. Germani eginiko abestiak edo poemak sartzen dituzun kapitulu ezberdinetan, eta hor, buru bezala agertzen dira abestitxo horiek, errepasatu nahi gara dituzue, baina gero ere bai hiriak egin zion estela Germani, eta horrek gero bai, historia. Historia luzea. Eta nahiko txokantea, baina gaur egun, esan nahi goren dela gote gutxiko politikaiak honendikan sartzea irain horretan eta pixkan azkar kontatu dezakegu estelaren historia. Bai, estelaren historia oso kuriosoa eta oso signifikatiboa. Oso adierazgarria izan da. Horrengo gunean ja, hasi ziren Germane egin zuten lekuan, plaza batzuk jartzen, baina
pasaka edo olako izango zen, arrizko estela bat jarri zen. Arrizko estela hori. Apurtu zuten, deskonocido batzuk, apurtu zuten Mariuka. No izan zan. Investigaziorik ez, jakina. Josi egin zen, alambrez, Euskan, eta, egin zen, egun batzutan, baina beste bat egin zen, eta pentsatu genuen, lehenengoa, arrizkoa izan bada eta apurtu egin badute, hau brontzezkoa izan da, eta potoloa, gainera. Igaren hori jarri genuen, eta horren duta bergailu bat jarri zuten, eta, apurtu. Berdin, ikerketarik ez, eta, hortzik behatu zen, hirugarrena jarriko du. Eta hirugarrena, Loriaboa eta Arbatua barruti. Eta horren kontra ere, bergailu txiki bat jarri zuten, eta mantendu egin zen tente, gaur arte. Laugarren, eta guztiz, laugarren estadio bat, beraso bat, baina alkat esan egina. Bai, Con nocturnidad y alevosía. Nocturnidad, alevosía, premeditación y maldad. La mala mujer que fue nuestra alcaldesa Yolanda Barquina, egun batetero estera, ondoan apartaleku, noraztiko apartaleku bat egiten ari zen, eta aitzaki horrekin, zan zuen, kenduko dugu hori obrak dituguta. Kendu eta izkutatu. Eta inok ezekien, ez da egin zuen alkate handeriak horrekin. Urte, beteko borroka, hilero, sozial, beti, konzentra bat egin genuen hortik, eta hortik pasatu ziren, Iruñeko tante eta mugindu sozial guzia, txandaka egiten zen. Eta borroka luze horren bidez, lortu genuen, birtoki izkutu batean zegoen estena bere lekura hauetaz. Eta hori da gaur duguna. Baina borroka izan da, oso adierazgarria. Simbolo hori, leku zentrikoa gainera dago Iruñean, eta jendea irakurtzen duan jartzen dena. Muerto por la policía. Asesinado por la policía, ezan beharko zen. Baina, gizuen, feudalekin, negoziatu egin behar duzula, eta jendea ikusten du hori. Orain arte hau izan da lehenengo liburua kontatzen duena, pixkat garai eta gertatu zena. Kuriosoa da zatik, hau irakurri bitartean? Barkatu, eta oso bat, beti hitz egiten dugu, eta esaten dugu, lehenengo liburu eta bigarrena. Hiru liburu ditugu, bai, San Ferminetako buruzko, eta lehenengo ere oso interesgarria beste ikuspuntu ezberdin batetik egina dagoela. Kontatu, pese. Izenburuarekin ulertzen da dena. Izenburua da feminismo, transición y San Fermín en 68. Orduan ikuspuntu feminista batzuk ikaskutez nagia horregatik. Aztertzen da San Ferminen inguruan zegoen giroa. San Ferminetan beti, egunez, peña, oso papere, papere importantea dute San Ferminetan. Urte horretan, mantentzen ziren, peñen estatutuik esaten zuten, ez zuten onartzen, emakumezkoen presentzia peñetan izate. Zauzpen bat bakarri zegoen eta gainera kontzetan ezin ziren sartu peñetara, emakumezko. Eta 1998ko San Ferminen bezperan oso ekitandi erraldoi bat egin zen plazan, bai euskarari, agian batzuk gogoratuko duzu. Gogoratuko duzu, eta bertan 6 emakumeen afar potente batzuk
pankarta bat batea zuten esaten, madrinas no. Eta zela, madrinas no. Emakumezkoak ezin ziren peinetara sartu, baina San Ferminetan peina bakoitzak aukeratzen zuen emakume bat, madrina bat, erakusteko, apaingarri izan. Ekitaldi instituzionaletan esateko, hau da gure madrina. Eta emakume horiek, atera ziren horretik aldean, Olampar, Ibari, esate, madrinas, no. Nahi duguna da, jaian, peinetan, eta leku guztietan, emakume bezala agertzea, eta errekonozitua izatea. Izkambilean izan zen, pentsatzen. Hori gogoratzen dut pixka bat Donostin gertatutako ere bai, zatik hemen zeraen danborra da, danborraetan gizonezkoa bakarrik, eta kantinera edo labeia aso izateko, bai emakume edo neska batzuk, baina... Gero, 3 urte pasata, gure peinan launikan, lehenengo presidenta izan genuen emakumezkoa zena, emakume bat zena. Txaropardo, Txaropardo, 4 urte gehiago, esatan, Peñen, federazioko bozera baina, indizazio, importantea, eta aztertzea, San Fermineten eta istilu haietan ere, emakumeak izan zuten papera. Morrokalariak ere agertu ziren, bere eskubideak aldarrikatzen, esaten, peñetan, ate irekiak izan beharrik. Eta kalean libreki mugitu behar dugu. Eta horregatik nahazketa horrek egin uste dut oso liburu polita geratu zena. Feminismo, democracia y San Fermín del 78. Feminismo, transición, San Fermín. Parez, apuntatu. Oso ondo eta ez Nahaztu zaitazieran? Gauza da, ni biliburu hauek irakurtzerakoan, edakitzeatik egin duen ikundi bat nire buruak, analogia bat, etortzen zitzaidan burura zela, hau, erreka bat bezala irudikatzen nuela, no se puede matar liburua, gertakarien erreka bat bezala, eta aldiz hau, da, inguruan dauden mendiak errekari forma ematen dituak. Ze pertsonaiak egin zuten hori egin bihurtzea, edo horrelako gauza bat gertatzen. Eta pixkatotan sartuko dira, zetik egia da, Los Victimarios liburuan pixkat gainetik kontatzen dela berriro San Ferminetan eta gertatutakoa, baina sartzen zela asko, zeintzun dian protagonistak, nondik zetozen, non bukatu zuten, eta utziko dugu handiena bukaerarako, baina pixo bat egin nahi nuke errepaso bat, lehenengo liburua eskertzen duzu gertatu zen berri batengatik. Bazan, hartu du espejo bat gero kongresuan emandako hitzaldi edo agertzeagatik esaten dula ostras, eredikan, tiratuta, kontatu ezan uste. Kurietaldean, azken urteotan eztabaida egin dugu, ikusita nola zegoen memoriaren kontuak mugitzen. Estatu mailan, baita ere hemen Nafarroan eta hola. Eta, beste eremutan gertatzen den bezala, memoriaren eremuan badago politika bat politikoki zuzena dena, eta beste bat politikoki zuzena ez dena. Eta lehenengoan, aurrerako oso desente egin dira. Oso importantea, biktimen errekonozimendua lortzeko eta esateko hemen egin zen zer gertakari ikusi genuen hemen eta biktimak hau izan ziren eta errekonozimendu osoan merezituten eta ez zer. Orain, Estatu mailan lege demokratikoarekin, memoria demokratikoaren legearekin hasi dira hori, Frapeko, Frapeko bi kideia onartuak izan ziren biktimak bezala, hutsantik baita ere, Euskal Herrian,
ibilbide luzea dugu, ehundaka lagun eta emakume eta gizon baditugu, errekonozimendua emanaz, eta inkluso diru laguntzak emanak, eta ekitaldi instituzionalak eginak, eta Erreparazio. Gutxitan sartzen dela egia justizia eta erreparazioa ere bai. Bai, eta justizia. Eta egia osoa. Eta horren inguruan hasi ginen, taldean ibili gara, urteak komentatzen, eztabaidatzen, baloratzen, aurrera pausoak norainokoak ziren, zer gertatu zen tinteroan, eta hor. Eta, esan genuen, karo, kontatuta dago, liburu horretan, kontatuta dago zer gertatu zen. Baina ez da ezer esaten, gertatu zenaren arduradunak zeintzuk izan ziren, biktimarioak, zeintzuk izan ziren. Eta horretaz ere hitz egitea oso importantea da. Bestela, egiaren erdia bakarrik lortzen dugu. Txanpona bi aurpen ditu. Biktimena eta biktimariona. Torturatu baten aurrean, ondoan, beti badago torturatzaile bat. Hildako baten alboan, beti badago hiltzaile bat. Emakume bortzatu, kartzelan emakume bortzatu baten ondoan, beti bada, kartzelario bortzatzaile bat. Eta bigarren parte horretaz, hitz egin behar da. Egiten ez dena. Politikoki hain zuzena ez dena. Eta gure kasuan, esan gero, alkirar egito. Zeintzuk izan ziren, zer egin zuten. Nondik etorri ziren Irunera. Fernando Avilaren kasua bezala. Legionetik, Irunera, aliatu zen martxoan, joan zen abenduan, eta bitartean, bini, yo aprendió latín, pero no sé si oíste, oso. Ahora, vino, la vio y se fue. Etorri zen martxoan, azagoan joan zen, berriro legiora. Egon zen hemen Iruñan, komandante. 6 hilabete pasata, teniente koronel. 6 urte pasata, koronel. Hori da, personalia. Horrekin, txatu duzu, hombre, bai, Germán Rodríguezen kasuaz hitz egin behar duzu. Baina Fernando Avilaren kasuaz ere, hitz egin behar da. Eta berdin, komisario Rubiorekin, edo, zezen plazan sartu ziren arduradunak, kapitainak zein zirkunik izan ziren, gobernadore Sevilla, nondik etorri zen, nola joan zen, hori oso importantea. Eta ikustea nola, gainera, ez bakarrik erantzukizunik ez zutela izan, baizik eta, igo zirela en la escala de mando hasta no sé dónde. Ez bakar, hori, Jimenez Katxo kapitainarekin, hori egun horretan jefia zela polizian, zezen plazan da, sartu zen poliziaren jefia zen, bera, hori ere, koronel izatera pasatu zen, eta berrein bestea. Komandante Rubiorena entzegiten dugu, tipo horrena, ponerse los pelos de punta. Beraik izatuko behaz, Fernando Avila García pixka berataz hitz egin dago, Legionari, Sahara, no seke, hona etorri izan, dio, eta berria jarraitu zen eskalafoian, baina Miguel Rubio? Era Rubio. El pájaro galanta. Nondik etorri zen, Valentziatik etorri zen, Iruñera. Komisario izendatu zuten urtebete lehenago, 1987. Valentziatik etorri zen, eta Valentzian Brigada Politiko Sozialean sartuta, ibili zen, ikasle mugimenduaren kontrako redadak egiten, eta baita langile mugimenduaren kontrako atxiloketak egitea. Torturatzaile zalanduta izan zen, Paiz Valentzian, eta ez hori bakarri bezik, eta egun
ikereila dituela, esartuta, Valentzian. Tipo hori izan zen polizia komisario San Fermilden. Eskarmentu handiko pertsona. Torturatzaile errekonozitu. Eta salatuta. Hori izan zen, eta hori izan zen, polizia zezen plazara sartu zenean, buruan zegoen. Aginduak ematen, eta poliziari bultzaka egiten, leta, rapido. Que dispares, coño. Callejonean. Poliziek errekonozituta. Eta argazkitan azaltzen da. Argazkitan ikusten da. Bai. Eta argazkitan ikusten da nola dagoen, poliziaren aurrean. Eta berak esan zuen, berak emandako agindua izan zela, no, yo mandé únicamente a que fueran 3 o 4 a separar a los que se estaban pegando en el tendido. Bere itzakia hori izan zen, no, yo no mandé eso. Gertatzen zena zen, nik komandanteari pasatu niola agindua, eta komandanteari kapitaina Euskal Rosarezazio, kapitainari tenienteari, donburu, eta bapatean, 40 polizia, callejonetik sartuta, tirotan. Hori zen, komisario Rubio. Bueno, jefia izan zen, erasoa, jefia. Tipo honekin kuriosoa da, zeren, Martin Villak esan zuen, zigortuta egon zela, eta beste destino batera bidali zuela. Gezur hutsa, Martin Villak esanikoa. Zeren, honek, trasladua nahita eskatuta zuen, eta ekainean, aurreko hilean, ekainean emana, onartuta. Zuen ja trasladua. Nahita eskatuta, bere aldetik, eta ja emana. Valentziara bueltatzeko, Xiribelliara. Xiribelliako komisaldegira. Zer egiten zuen orduan, trasladua emana bada, onartuta bazuen, zer egiten zuen hemen Euskalian. Kuriosoagoa, destinoa eman zioten Xiribelliako komisalderian. Eta kuriosoa, komisaldegi hori ezen existitzen. Ezen existitzen. Eta eraiki zuten komisaldegi hori 2004. Bitartean zer egin du tipo honek. Ez da jakiten, baina gauza bat bai. Berak esan zuen, esan zela mendik ustailaren 12an, San Fermintan bertan. Desagertu zen. Martin Villak esan zuen, zigortuta. Ez, equipa Dios, tenía todo autorizado. Baina, kasualitatez, 1000 bete pasatan, Kataluniako diada. Oso diada, jendetsua izan zen, oso bila eta hola. Eta diada horretan, eta Katalunian, garai hartan, bazeuen alderdi komunista berezi bat, komunista zena eta independentista. Partido Comunista Internacionalista, PCI. Eta poliziak en el punto de mira. Eta egun horretan, garen egunean, manifestazio propio bat egin zuten talde horrek. 5.000 langile, 5.000 pertsona, bertan, opunturita, eta poliziak segada bat egin zuen, horren kontra, tiroka, kalean, baita ere, eta Maseiko gazte bat, Zornaldaz, Atzetik. Bai. Horren gugunean, Gustavo Muñoz, uste dute zela izena, Gustavo Muñozen etxean agertu zen polizi batzuk, polizi bat, gurasoekin hitz egiteko eta esateko gurasoi, mehatxuka. Biharko bizkizunetan edo kirroan edo hola, kontu zibiltzeko zen deialdia egiten bada, eta zuena aldetik
sostengua ematen badiozute jaldi horri, zuek izango zare arduradun, eta kontu zibili. Eta kontu zibili hori egin zuena, Miguel Rubio zen. Miguel Rubio. El libero de la Pasma, Iruñerako eta Biadarako. Hori zen tipoa. Vicente Lafuente Ramírez. Vicente Lafuente Ramírez. Vicente Lafuente izan zen antidisturbio zen jefia. Berak antidisturbioak hemen Euskal Herrian, Euskal Herria inguratzen zeuden konpainia batzuk, hemen Euskal Herrian ez zeudena, baina bai inguruetako probintzietan. Logroñon, Miranda de Ebro eta Zaragoza. Eta leku hietatik hemen adoktorak edo greba potente batzuk edo estilu gogorrak defentzen zirenean, horietatik etozen ziren los antidisturbios, hemengoa ziren, los rises, baina besteak antidisturbioak ziren. Konpainia bakoitza bazuen zapi berezi bat. Logroñokak zapi horria. Iruñan ibili zirenan, eta Germán Rodríguez tigo parezitzen. Hoi ziren. Eta Lafuente hori izan zen konpainia horren burua. Tako burua. Konpainia hori izan zen, baita ere, zezen plazan, Iruñako zezen plazan, karga bortitzenak, con diferentzia, egin zutena. Polizia horiek. Zago esan zati bigarren karga bat eman zen. Eta bigarren. Kargatu zuten, retiratu ziren, eta bigarren kargakoa ziren antidisturbio zagoen. Bale, leheneko karga izutenan, Iruñeko poliziak izan ziren, Jimenez kapitainaren agindupean, eta bigarrenean bortitzena izan zela, con diferentzia, antidisturbio zale, hoiena. Eta hori zen tipoa, horiek ere, eskalafoian igo zen, eta beste kapitaina, Jimenez Tatxo, uste dut ez zena abizena, hori koronel izatera ere aliantzen. Y delegado militar no se improvisó. Ignacio Llano. Ignacio Llano, gobernador civil. El bueno de la película. El más ingenuo, el menos palo. Baina ardura ere zuen eta ardura importantea. Tipoa UCD-koa zen, UCD-k izendatu zuen gobernadore zibila, eta UCD-en sektore sozialdemokratakoa zen. Bai, Moskoso, pasatu ziren gero Partido Sozialistara, multzo bat, hortik, eta horien artean zegoen tipoa. Baina, ailegatu zen Iruñera aurreko urtean, 1997. Eta gontzen gobernadore zibilean. Gobernadore zibila horrek egin zioten elkarrizketa bat, dokumental batean hartzen da elkarrizketa hori, eta esan zuen bertan, espreski Iruñan poliziaren sektore batzuk eta Iruñanak aritzen ziren eskuin muturreko taldeak harreman zuzenak zutela eta ez hori bakarri bazik konnibentzia bat bazutela. Sektore hori. Claro, Iruñan urte horietan eta hilabete horietan lergailu bat jarri zutenean beste Partido Komunistaren egoitzan. Liburu denda batetik kontra, erasoak ere, Gorostian bezala, ikusi genuen bertan. Eta noizbeika, Riberos de Bestorrei, edo talde horietako jendea ateatzen zen kalera, bezarrean, kateak erabiltzen, porrak eta hola, eta sarraskiak egiten bizardunen kontra, edo emakumeak ezakin nola zeudela jantzita, eta jente sospetxosaien kontra. Eta konbidenzia hori bazegoela... Ez ziren inoiz
Ikertuak edo... Ez da pentsatu. Ez da pentsatu ere. Eta horregatik gauza baten dago ikertu gabe, Sanferminetako buruz, zen olako implikazioa izan zuten gizarte zibil hori, multzo zibil horiek, eskubi muturreko jendea eta taldea, Sanferminetan gertatu zena. Eta igual harremanak bazuten egun horietan botellan zeudenak del Burgo, adibidez. Zere, bueno, badaude datu batzu, baita ere, zateko, hombre, Martin Biderekiko harremanak del Burgo zituenak, estua ziren, eta denboraldi luzean eraman. Eta, klaro, hori esatuko gara mafipiaren kontuarekin. Bueno, pixka Jose González bain mentzionatu nahi nuke, nahiz eta Bilboko polizia burua zer egiten zuen Iruñean. Saiz. Bai. Jose Saiz? Jose Saiz. Bai. Jose Saiz zen Bilboko komisari nagusia. Baina Bilboko komisartegia zonalde handiago batekoa zen. Eta sartzen ziren horietan, erregio militarrean zeuden provintzia Santander, Burgos, Logroño, hiru provintzia Baskonga, Nafarroa eta bai, Logroño. Berriatan Logroño zen. Eta Jose Saiz zen polizia buru, erregio horretan. Orduan, tipoa zegoen hemengo polizia komisariaren gainetik. Eta, bai, hilabetero hemengo komisarioan, pasatzen zion Sanzi, txostena, esaten, bueno, inzidentziak zeintzuk izan ziren, ze pasatu zen hemen, ze tratamentuak eman zioten, kasakizen bat. Eta aginduak tortzen ziren Bilbotik. Orduan, Iruñean gertatu zena, ezin da konprenitu Jose Saiz sartu gabe. Ezin, ez. Harreman estua zegoelako, eta elkarrekin diseinatzen zutelako errepresio politikoa. Gauza batez pasatu zaigu, baina komentatzekoa, merezio komentatzea, Sanferminetan, bederatzean, bertan, batzorde ikertzaile bat sortu zen Iruña. Batzorde ikertzaile horretan parte hartzen zuten udalan, instituzionala izan zen, neurri handi batean, udalak, alderdi demokrata nazionalista eta ezkerreko guztia, PSE, gaur PSN dena, urte horretan, Nafarroan PSE de Euskadi zen. Hortik hasita, bukaeraraino, ezkerre muturreko alderdiak artean, aliatu artean, guziak zuten batzorde horretan. Sindikatu guziak, Comisiones, UGT, ELA, USO, Sindicato Unitario, Sindicato Masonitario, guziak, horietan, mugimendu feminista, talde feminista, auzoetako elkarteak, talde, gazte taldeak. Batzordea sortu zen, ikertzeko eta azaltzeko, esplikazio bat emateko gertatutako zein. Eta atera zuten manifestua, esaten, hiru gauza oso importanteak. Bata,
alderdi guztiak, sindikatu horiek eta talde guztiak esaten zuten. Hemen Iruñan gertatu dena ez da gauza kausala. Ez da gauza kausal bat. Baizik eta aldez aurretiko prestatutako ekintza. Lehenengoa, fuertea. Bigarrena, esatez gertatu dena ezin da ulertu bakarrik modu isolatu batez. Eta gertatu zena, harreman zuzena ditu Montejurrak gertatu zenarekin, Gasteizen gertatu zenarekin, Malaga gertatu zenarekin, Tenerifen gertatu zenarekin, hilketak leku guztietan. Eta orduan, adierazten zena zen, estatu mailan ere egitako violentzia bera erabilizela, eta violentzia horretan sartu da zaudera gertakari guztien. Hori, bigarren baiestamena. Eta hirugarren, hirugarren baiestamena, bai. Gertakari horien aurrean, estatuaren jarrera zela alde batetik, izkutatzea, baina bigarren jarrera zera, babestea. Eta impunitatez tratatu gauza guzi horiek, ikerketarik egin gabe. Eta horregatik esaten zen, estatu aparatuak errudunak zirela. Hori esan. Eta Gasteizen gertatu zen bezala. Hori ezen kasualitatez gertatu. Polizia ezen erotu momentu batean eta zezen raza daka, jendearen han plaza, tiroka, ezta? Eta hori, alde politiko, sindikal eta sozial horrek baiestatu zuen. Udara sartuta. Hori importantea, nik ekuentzen dizik, akordatu Eta bukatzeko pertsonaia gorena edo, Rodolfo Martín Villa. Zema gauza da kontatzeko, Chicagoan esaten den bezala, Martín Villa zen, el jefe de la banda. Martín Villa, aita zenetekoa zen, tela baridea. Baina, semearen gane zen, horrelako gips, irak. Gazte-gaztegatik ya se le veían maneras. Eta unibertsitatean txibatu ebili zen, Madriden, ingenieritza egiten zuen bitartean, eta sartu zen horre Sindicatos Mayor Universitarios. Sartu zen eta enseguida ya jefe nacional del SEU. Un kargu potoloa, estatu baiakoa, osokoa. Hortik, derrepende, ikusi zuen bere burua, langiletzat zuen bere burua eta sindikatu radikalean sartu zen sekretario general, idazkari nagusia. Estatu osokoa, baita ere. Beste kargu piloak izan zuen transizioan, bi horiek lehenengo importanteak, eta Bartzelonan gobernadore zibila, eta jefe provincial del movimiento. Bartzelona da. Bertan ere, txibato sari bat sortu zen, atez ere, elatiko mugimenduaren kontra jotzen. Ezagutu izan zen, eta salatuta, korrean. Frankismo kortetan, en las cortes frankistas, prokuradore izan zen, izen, hola. Eta, ja, transizioan, hor aurkitu zuen bere papera. Transizioan izan genituen, izan ziren, gobernu guzietan, Martín Villa, ministro zen. Ministrari
ministro bakarra, bera bakarrik egon zen 5 gobernuetan. Eta egon zen, nola zen, izena? Generaciones editores, así. Ez, gobernuaren presidentea. Arias Navarro. Arias Navarroren gobernua sartu zen harreman sindikalen ministro bezala. Gero, Suarezekin, 3 gobernutan, barne ministroa. Gero, 82 Carlos Otelorekin, ministro eta administrazio territorial. Eta azkenean Carlos Otelorekin baita ere, vicepresidente gobierno. Denboraldi horretan, 1975 eta 1982 bitartean, PSOE gobernura sartu arte, transizio osoa beti ministralia. Eta ministerio oso importante. Lehenengo estan zen, relaciones sindicales. Harreman sindikalen ministroa. Gasteiz. Zer egin zuen? Sindikatu vertikala desagertuko dugu, baina bide hortatik ez joateko. Sindikalismo moderno, baina ordenado. Ez asambleario, ez reivindicatiboa, ez solidarioa, ez. Europa dagoen horietakoa. Ministro de Relaciones Sindicales. Barne ministerioan sartzen dela. Hor, egon zen, 3 urtez. 76-tik 79. Eta zer egin zuen? Hori zen bere obra maestra. Lehenengo pausua, Tribunal Republiko desagertu zen, izena aldatu zuten, eta Audientzia Nazionalera sartu zen. Tribunal Republiko zeuden herria baino gehiago, epaileak Audientzia Nazionalera pasatu zen, eta beste batzuk, Supremora, eta beste batzuk aparatuan, geratu ziren guztiak. Lehenengo pausoa. Bigarrena, amnistiaren legea. Amnistiaren legea, oso formatua eta hola, berak bideratu zuen, berak landu zuen, berak sukaldatu zuen. Eta berak sartu zion azken momentuan, disposición adicional hori. Esaten que quedaban amnistiados todos los que habían cometido delitos durante la dictadura, los funcionarios públicos que habían cometido delitos durante la dictadura. Bera izan zen arduraduna, hori bultzatzeko, hori tramitatzeko, hori lehen horretan koletile hori sartzeko. Ez preso politikoak frankismoaren kontra borrokatu zutetan, amnistia horientzat, batez ere amnistia zen besteentzat. De punto final. 2 hilabete pasata, gobernuak onartu zuen agindu bat, orden ministerian, berak ere tramitatuta, eta agindu horren bitartez, erabaki zen, Dirección General de Seguridad, la Dirección General de Seguridad zeuden artxibatekin guzti, hortik atera, eta alderdi juridikoei eta oposiziokoei zegozkien informazioa eta dokumentazioa utzi. Bere alderdikide batek esan zuen arduradun izan zela Martin Villa hori egiteko eta Madrilgo Guardia Zibilaren egoitza nagusian, patioan, kamioiak eta kamioiak esatu zirela tonaka dokumentuak erretzeko. Labe berezi bat egin zuten
hortara. Hori izan zen, hirugarren pausoa, ezta? Tribunal Público, ley de amnistía, orden foral, hacer desaparecer, todo eso. Lehenengo lege antiterrorista berak bultzatu zuen, berak superatu zuen, eta berak tramitatu zuen. Eta lege antiterrorista horren bitartez, atxilotzeko epea, 10 eguneko epea pasatu zen. Eta bitartean, komunikazio osoa zeuden presoan, eta baita ere onartu zen etxetan sartzea epaile agindurik, permisorik izan gabe. Eta horrekin egin zen bidea, Garzonek asmatutako eta doktrina egin arte. Berak egin zuen bidea, gero beste berak terrorista batzuk bide berberak imanen. Eta azkena izan zen poliziaren legea. Eta poliziaren legea oso edukiz beterik, aldatu zuten izena, eta polizia armadatik izatetik, polizia nazional izatera pasatu zen, oso aldaketa sakonekoa, eta bigarrena uniformea aldatu, eta grisazio zirena, baleroak izatea pasatu ziren, barroia koloragatik. Eta orduan, pakete guzti horrekin lortu zena izan zen frankismoa zegoen indar errepresiboen egitura funtzioa eta dena erregimen berrira pasatzen. Eta Martin Villa arduradun nagusi. Hirugarren ministeritza, Ministerio de Relaciones Territoriales. Oso importantea zen, garai hartan, zeren, konstituzioan, hori ja, 81 ezartu zen. Konstituzioa markatuta geratu ziren, ildo nagusiak, autodeterminazioa fuera, lehen esatu dana, Espainia, banazina eta zatiezina eta subirantza bakarra, gauza guztiak eratu ziren, baina zegoen, egin gabe zegoena, zen autonomien diseinua alde batetik eta autonomi bakoitzaren edukia. Oso importantea zena. Eta Martin Villa egin zen, horren atzetik, Nafarroan buru belarri, Galizei Amadeo Markorekin, foru diputazioko burua izan zena, eta gero, helburu horrekin, urteak eta urteak, moviendo unos peloncitos, amejoramendua onartu ere. Amejoramendua izan zen, estatu mailan, komunitate autonomoen guztien artean, erreferendunik izan ez duena. Bakarra. Leku guztietan, Basko Gazetan, Katalunian, Andaluzian, Galizian, eta pitxoak leku guztietan, ez da? Baina, gutxienez, azken momentuan, referendum, onartzeko, Nafarroanez, salbuespen bakarra. Eta, atzetik, Martin Villa. Aurreko urtetan, joan etorri ibili zen Martin Villa. Madrildik Iruñera. Eta kontrakoa, Delburgo eta Amadeo Marko, Iruñetik Madrilera. Eta beste autonomi kasutan ere oso papel importantea, Andaluzian, buru belarri ibili zen Martin Villa, autonomia estu bat izateko Andaluzian. Andaluzian manifestazio nazional bat egitzen 1997 abenduan, izan zen, 1.000.000 pertsona atera ziren kalera, esaten,
Basko-Galasetan, Katalunian, Nafarroan zuten estatutuak bezalako zerbait izateko. Eta prozedura berberarekin. Eta iskanbilak fuerteak, kalean, baita ere, eta barkinbilaretik frenoa jartzen. Berdin, Castilla Leonen egin zuen. Castilla Leonen sortu arte, Leongo diputazioak intestagat egin zuen galdetzen, zer nahi zuen jendea, Kastillarekin izatea, beraile bakarrik, edo Asturiasekin egotea. Eta, gehiengoan lortu zen, Reino de León, de toda la vida. Porcentaia izan zen, eguneko 60 euroki izan zera. Kastillarekin giltzearena, eguneko 21 edo. Eta Asturiasekin giltzea, beste horren beste, 21, gutxi gara bera. Nik, eskolan ikasituena, Reino Astur-Leones, nik ikasi nuen, eta mantentzen zen. Baina, Martin Bila zen hor ikepiezapen nintzen baita ere, pesoentuarkin trukaketak egiten eta Kastillara. Kastilarian arrazbia zen izan zen. Autonomia potente haundi bat izatea, eskubikoa, Leongoa ez, Leongoa zen eskarrekoa, baina autonomia haundi bat izatea, eskubikoa aurre egiteko Kataluniari eta Euskal Herriari. Oso autonomia potentea bat. Azken finean hori zen helburua. Baina zen dira horretan egin izan. Eta ja, bukatzeko, momentu batean ja, PSOE gobernura alegatu zenean, Martin Bilak, izan Virginia, apari, ikusi zuen edo, aparizu bat izan zuela, eta erabaki zuena, lan hori beste esparru batzuetan egizitzen, ezta? Negozioen espartua. Eta zizen, ikian, venga, al soio, a la pasta. 55 administrazio kontseilutan, egun hauetan, urte hauetan, 95 karu direktibo enpresa handienetan. Hori 30 urte. Bai. Bila behatzen 30-tik 2000 Bai. 95 kargu korporatibo. Horien artean, Endesa, CETSA, Sogecable, Técnicas Reunidas, eta horrakoak. Sibesten principoko zuzia. Eta ia politikan ez dagoen arren, prestitzeko katastrofea kudeatu zuela, horretarako ditu zuten, eta sare, pero... redondean ja... Don Marianok bultatutako gauko malo horretan, gaukuek ez zuten zor guziak ezabatzeko, horretan sartu zuten konseileari Martin Bila, sare. Eta la indila, ja, izendatu zuten baita ere, miembro de la Real Academia de Ciencias Políticas y Morales. Eta hori daukan. Eta, ja maitzeko zure nintzi bat jakin nahi nuke, azken aldean aspentzuten da dokumentuen desklasifikazioaz eta bai. Eta ez dakit amnistia legeak ekarri zuen dokumentu guztien zuntxiketa dela eta esperantzarik duzun itzuliko gara esan Ferminetara. Hemen gertatuztena jakiteko, egia jakiteko, errekonozimendua egoteko, zu uste, edo uste zen. A ver, lehenik eta sekretu ofizialen legea ez du debekatzen klasifikatuta dagoen dokumentazioa ematea. Azken finean,
gobernuak nahi badu dokumentu klasifikatu bat liberalizatzea, edozein momentuan egun dezake. Orduan, kontua ez da, ezin dizuet bai dokumentazioa bat klasifikatuta dagoela. Ez. Ez egazuzuk ematen nahi ez duzulako. Dokumentu batek klasifikatua geratzen bada, hurrengo egunean gobernuak nahi badu desklasifikatu dezake. Arazorik gabe. Hori, lehendaliz. Azken kasua, sonatua izan da, Iker Salazar erende familikoak eskatu zuten desklasifikatzea, guk ere, Nafarroan eskatu behar hori, dokumentazioa desklasifikatzea, eta erantzun zieten Iker Salazaren familikoen, esan zieten, zin zela, klasifikatua zegoela. Hori ez da egia. Ez da klasifikatzen gobernuak nahi ez dena. Erosi momentuan egin izan. Zer gertatzen da? Josuk artxibat egiten egitea urte askotan, bera badakie zer binen artxibat egiak. Eta hola, baina bai, dokumentazio asko erregin zen. Baina beste dokumentazio piloa guk badakigu, badagola, eta ez dute mai gaineratzen. Guk 11 aldiz eskatu dugu, San Fermin 78 gogoan taldekoek eskatu dugu. 11 aldiz, San Fermietakoei dagokie informazioa ematea. Eta erantzuna ez da izan, ezin dugu klasifikatuta dagoeneko. Guri esan digutena da, ezin dugu eman, existitzen ez denako. Eta gu, esan digu, eskatu dizuenik dokumentu hau ematea, eta dokumentu hau nik ja badauka. Eta zuk esaten duzuna, eta existitzen ez dena. Eta hori gertatu zaigu guri, ez bakarrik eskubiko gobernuekin. Dagoe gobernuarekin berdin gertatu zaigu. Eskatu diogu. Gobernador zibilak egin diko txosten hau. Kortesetan orkestu zena. Jose Sainzek egineko txosten hau. Data hau da. Edukia hau. Guk duguna favorez ofizialki pasatu. Ez da existitzen. Orduan, hola kontua. Esperantza galtzea, saiatu gara horrein baita ere, esan zuten, aurrera konsu bat izan zela memoria demokratikoaren legean, aurrera basu bat, zartzen zela horretan, fiskaltza berezi bat sortzen. Dolores dago, fiskalia esana horretan. Gut, joan ginen Madrilena, egon ginen Dolores Delgadorekin, oso atsegina, oso bilera, oso duki, eta eskatu denean, uste dut, izan zirela, 12 dokumentu, existitu izan zirena, emateko. Eta erantzuna, azkena, orain minareke, jasotan, erantzuna izan da, konbetentzarik ez duela. Gobernuari eskatzen diogu, eta nos dice que no existe. Fiskaltza berezio hortan jotzen dugu, atea, eta esaten dute ezin dutela, konbetentzarik ez dutelako. Zikinkeritan segitzen dut ibiltzen boterea. Gobernua, fiskaltza, epailea, baina, hortxe segitzen dugu. Lehen egonean, agertzen zen horre prentsan, 52 urte pasata, Belfasen lortu dutena polizi bat segitzea Bakirioan. Telebiziko aldiz, Domingo Sarmiento,
Zandai, horretan eginiko sarraskian, orain arte, egon da, hasieran lehenengo gestioa izan zen, ez, gainera lagun horiek hil zirena, tiroka ibili ziren paratzutisten kontara. Bigarrenean, nazio hori ezin izan zuten mantendu eta zurri izan zen, baina orain arte, 52 urte pasatu arte, ez da inongo arduradunik eseri hor bankideoan. Guk badaranagu 57. Falta zaizkigu, Esperantza guztia dugu. Hemen da dazkez bi liburuak, baten bat salgai izango dugu. Badago lema bat, egia, justizia, erreparazio eta memoria, eta esango duke, justizia eta erreparazioa iristen den bitartean, liburu hauek izan daitezkela egia ez da memoria horren testi. Beraz, eskerrik asko, Sabino, egitako lan guztiagatik. Eskerrik asko. Eta, bueno, uste, Barru kulturalak.